Kaixo denoi, hementxe gaude beste ben belde artibain eta mutrikun aste osoan gertatu diren albiste nabarmenak errepasatzeko. Gaur apiriaren 12 da, eta hasi egingo gara. Berdel eguna ospatu zuen mutriku joan den zapatuan. Beste behin ere mutrikuko moia jendez gainezka egon zen, eta aurreko urteetan baino jende gutxiago egon bazen ere, jai giroak ez zuen hutsik egin. Guztira 2 tona berdel erabili ziren jaiegun handia egiteko. Egindako lanak ordainsaria eduki zuen zapatuan mutrikun. Berdel egunak eguraldi ilunari eta hotzari aurre egin zion apirileko lehenengo zapatuan. Protagonista bakarra, berdela. Goizean goizetik hasita, berdel pintxoak non nahi zeuden. Antolatzaileek 2 tona berdel erabili zituzten. Beste behin ere jai ospetsuak herriko mugak gainditut zituen eta antolatzaileak pozik geratu dira. Nerea Ibarzabal Markina Semengo bertsolari gaztea Gabiriako Sinalde bertsosarik eta irabazi du. Beste behin be markinarrak bertsolaritzaren munduan esateko eta egiteko asko daukala erakutsi du. Gabiriako bertso txapelketa ospetsua joan den asteburuan jokatu zen, eta Nerea Ibarzabal Markinarrak bere egin zuen txapela. Imanol Uria Algortako bertsolariaren aurretik geratu zen Ibarzabal. Bestalde, Iñaki Aleman Iruritarrak bertso onenaren saria jaso zuen. Sariketa irabazita, Ibarzabalek bertsolaritzan gogotsu aurrera jarraitzen duela erakutsi du beste behin be. Amets Txurrukak Euskal Herriko itzulian sekulako proba egin du. Etxebarreko txirrindulariak mendiko eta tarteko helmugetako mailota jantzi ditu. Txurruka pozik agertu da lortutako emaitzekin. Euskal Herriko itzulia hasi zenetik gogor borrokatu duela esan du Txurrukak. Iesaldietan ondo ibili dela eta orain arteko itzulietan jarraitutako martxa berbera mantenduko duela azaldu du. Hori bai, oraingoan jokaldia ondo atera zaiola gaineratu du. Izan be Txurrukak mendiko eta tarteko helmugetako mailotak jantzi ditu. Talde barrian ondo sentitzeaz gain, fisikoki indartsu eta lehiatzeko gogoz sentitzen dela be esan du. Itzulia amaituta Etxebarritarra hurrengo lasterketei begira jarri da. Ondarroak legatzeguna ospatuko du apirilaren 20an. Osagarri guztiekin barriro be jaieguna ospatzeko apostua egin dute ondarrutarrek. Legatzaren kontsumoa bultzatze aldera, jaieguna datorren asteko zapatuan egingo da. Legatz pintxoak ondarroa beteko dute barriro be. Apirilaren 20an dago jarrita hitzordua. Egun horretan ondarroak eta ondarrutarrek legatzeguna ospatuko dute. Legatzaren kontsumoa bultzatze aldera denaren gainetik jaieguna aldarrikapen eguna izango da. Eguaztenean aurkeztu zuten legatzeguna eta goizean goizetik gauera arte hainbat ekimen egingo direla aurreratu dute antolatzaileek. Ondarroako Txominagirre 28 eta ondoko Orubean 8 etxebizitza egiteko lizentzia behin betiko baliogabetu du epaileak. Horretaz gain pixape bateko Orubearen segregazioa eta salmenta berrikusi beharko ditu udalak epailearen aginduz. Ondarroako udalak 2007an Eusko Alderdi Jeltzalea agintean zela, erabilera publikoko lur sail zati bat saldu zion eraikuntza enpresa bati. Asmoa 8 etxebizitza eraikitzea zen. Bizilagunak erabakiaren aurka agertu ziren, ez zela legala argudiatuz, eta salaketa sartu zuten. Epaileak lanak gelditu arazi zituen eta gerora etxebizitzak eraiki egin baziren be, barriro be hasierako epaia berretsi du auzitegiak. Orain, sententziek barriro argia ikusi dute. Etxebizitzak eraikitzeko lizentzia behin betiko baliogabetzeaz gain, udala pixape bateko Orubearen segregazio eta salmenta berrikustea behartu du epaileak. Sententziagaz pozik daude bizilagunak. Eta asteburura begira jarrita asteon musika izango da protagonista. Izan be Ondarrako kafe antzokian Dober talde ospetsuaren emanaldia ikusteko aukera egongo da. Devil Came to Me izenburupean taldeak hasierako abestiak taularatuko ditu Ondarroan. Agertoki handietan ibili eta gero, orain Dober talde madrildarrak areto txikiak bisitatuko ditu. Bira horretan, Ondarroa izango da asteon geralekua. Bihar gaueko 10:00 taldeak kontzertua eskainiko du kafe antzokian. Taldeak ospe handia dauka eta bide beretik kontzertuak ikusmin handia sortu du inguruko herritarren artean. Edonola ere,
Kontzertua punta-puntakoa izango dela aurre ikusten dute antolatzaileek. Bestalde, bihar, Markina Xemengo gazte topaketak ospatuko dira. 10:00 aurrera, Plaza Barripean. Gaurko zauzi izan da dana eta albistegiagaz amaitzeko joan den zapatuan Fermin Muguruzako Ondarroako kafean tzokian eskainitako emanaldiaren zatitxo bat eskainiko dizuegu. Ondoren beti modura zorion agurrei egingo digu tartea. Gure aldetik gogoratu, datorren barikoan barriro bezuekin egongo gara. Bien bitartean informazio gehiago aurkituko duzuet hitzaren paperiko edizioan eta webgunean be informazioa argazki galeriak eta bideoak eskura gaitituzue. Beste bari, asteburu nauki eta datorren astera arte. Zorionak, zure urte betetzean zorionak, da urte askotarako zorionak, belarritik tiratzean zorionak, da musuak zuretzako. Zorionak da musuak zuretzako. Berriro ere iritsi zera urtek betetzera, aita mata senideak zorion zuzera. Pozak txoratzen atorni ere gaur zure